irratia. Egun on entzule guztioi, hemen gaude berriz ere Etxarriko San Donato eskolatik zuzenean 3. aldiz. 4 haizetara irratian gaude, eta hau astera doa. 3. irratsaio honetan landuko dugun gaia, genero berdintasuna izango da. Irratsaio honetan, elkarrizketak, balzenekien txokoa, abestiak, ipuinak, eta askoz gehiago izango ditugu. Beraz, adi eta gozatu gure 4 haizetara irratsaioa. Besterik gabe, hau astera doa lagunok. Entzun eta gozatu. Aurrera! Buenoa, irratsaio apartoni hasiera emateko zer hobeto eskolako txikienekin hastea baino. HH2 eta HH3ko ikasleak martxa pixka bat jartzera datoz, eta Marimorea abestia dantzatu eta abestuko digute. Lagunduko diegu? Goazen denok abestera eta gerri hori mugitzera. Aupa talde, aurrera! Vale. Aizue, hazen olako martxa jarri diguten HH2 eta HH3ko ikaslek irratsaioari hasiera emateko. Zeinen ongi. Entzuleo, gustatu altzaizua bestia? Gerria mugitu aldituzue. Hemen behintzat giro aparta jarri dute. Gure HH2 eta HH3ko ikaslek. Deno jarri gaituzte dantzan. Aupa zuek!
Orain, LH laugarren mailakoen txanda da, eta elkarrizketa polit-polit bat prestatu dugute. Hemen eskolan oso ondo ezagutzen duzuen gonbidatu berezi batekin. Jera Agirre, ziur gaude asko gustatuko zaizuela, eta oso interesgarri izango dela, beraz, hartu lekua eta entzun. Aurrera talde, nahi duzuenean. Jakin bide luze honetan bakarrik ez hauzela danan ingerra eskuetan. Kaixo, Jera, zer modu zaude? Ongi, gaur ilusio berezi egiten ditzuek hor paren eotea, Oroitzen zate 4 eta 5 urteko gelan zuen irakasle izan itzela, eta guain behi da, 4. mailan eta hemen elkarrizketa egiten. Denak ezagutzen zaitugu San Donato eskolan irakaslea zarelako. Baina zu ere pilotaria ere bazara. Noiztik jokatzen duzu pilotan? Behi da, ni pilotan hasi nintzen 7 urtekin. 7 urte nituela, herriko pilota eskolan, aurrera pilota eskolan hasi nintzen pilotan, ordu 3 neska ginen, eta hoixe, 7 urtekin hasi nintzen pilotan jokatzen. Zergaiti gustatzen zaizu pilota? Bueno, nik uste pilotak baduela zerbait oso azkar engantxatzen zaitula, Gustoko baduzu, ordu asko pasatzen die pilotalekun, eta batez ere gustatzen zaidana da pilotan jokatzek ematen dizun laguntasun hori, Kantxan barrun, arerio gara denak, baina hortik kanpo laguntasun handia egiten da bertan dauden pilotariekin, eta famili giro hori asko gustatzen zait. Nola zen garai horretan eskentzat pilotan aritzea? Bueno, zaila zen, egia da esan dizueten bezala, 7 urtekin hasi nitzela ni pilotan jokatzen, baina gero 13 urtekin eskuz jokatzeari utzi behar izan nion. Garai hartan oso neska gutxi geunden, eta bakarrik mutilekin jolasteko aukera izaten genuen, orduan gonbidatzen ziguten esku pilota uztea, eta palara jokatzen hastea. Eta urte asko eman itun palan jokatzen, eta gero 2016an bueltatu nintzen, itzuli nintzen berriz esku pilotan jokatzera. Nola zen besteen jarrera pilotan jolasten zenuenean? Bueno, hasi ginen horretan guk beti kontatzen dugu, mutilen aurka ibiltzen ginela jokatzen, eta askotan gertatzen zitzaiguna zen, mutilen kontra jokatzen hasi, eta irabazten bagenuen mutilak negarrez bukatzen zutela, Eta ez zuten bukatzen negarrez galdu zutelako. Emakume baten edo neska baten kontra galdu zutelako hasten ziren negarrez. Badaude mutil pilotari profesionalak. Eta neskak? Bai, mutil profesionalak aspalditik, eta neskak, zorionez, esan dezakegun 2021 urtetik, ados pilota elkartea sortu genuenetik, gaudela, eta hori postekoa da. Duela 100 urte, ez da aztu behar, erraketistak profesionalak izan ziela, beraiek izan ziren lehen kirolari profesionalak, eta 100 urte geroago, eta 100 urte itxaron behar izan da, emakumeak berriz pilotan profesionalak izateko. Zer da ados pilota elkartea? Ados pilota elkartea da, lehen elkartea, emakume pilotari profesionalak dituen elkartea, eta aldi berean, uztartzen ditu bi arrama, alde batek ditu formazioko oinarri bat, eta hor gaur egun 40 neska txiki dauzkeu pilota eskolan ikasten, pilotan jokatzen ikasten, eta gero beste arrama bat profesionala dena, eta hor 13 pilotari gaude momentu honetan profesionalak garenak. Nola egin zenuten ados pilota elkartea sortzeko? Pilotarin arten sortutako elkarte bada, hor elkartu ginen garai baten pilotan ibiltzen ginen pilotari asko, eta ikusi genuen bide berri bat iriki behartzela pilotarientzat, eta hor buru belarri hasi ginen lanean, eta gero tokatu zen pandemia, COVID garaia, denbora asko mantzigun buruari eragiteko eta pentsatzeko, eta pandemia bete-betean geundela, hor sortu zen ados pilota elkartea, eta pixka bat bide hori urratzeko orain arte emakume pilotari profesionalak ez zeuden, eta guain elkarteari esker hori badago. Etxarrin jokatu izan duzuen noizbait? Etxarrin askotan. Egia da pala garaian ikaragarri, igual da gehien jokatu den pilotaleko etxarrikoa palan hemen bertan asko jokatzen delako, eta pilotan ere ia urtero etortzen gara, feritan edo erko jaietan pilotan jokatzera. Munduan zehar ibili zara pilotan jolasten? Egokitu zait, oroitzen naiz eta oso gustora ibili ginela adibidez Venezuelako txapelketa batean, eta aukera mateizu bidaiatzeko, eta orain, beida urten,
Argentinara dugu bidai bat egin beharra, pilotan jokatzera. Sari asko irabazi dituzu? Bueno, zorionez, bai, esango genuke baietz, ibilbidea azkenen luzea da, eta oparoa ere bai, tarteka tokatzen da irabaztea, tarteka tokatzen da galtzea, baina bai, baditut bai, ibilbide honetan sari desente. Indarraren eredu zara, denon harribitxia, irrifarre ura piztean, eta hotzak estutzean, herri honek batu gaitu bidean, gaztetako ametxekin borrokan, hitz hauek idatzi ditut zuretzat, zurekin batera dauden bihotz zurratuentzat. Hemen gaituzu betiko, hemen gaituzu betiko, hemen gaituzu ez darritatik eskutara, eta hemen gaituzu betiko. Ze elkarrizketa polita talde, oso interesgarria, elkarrizketa honetatik atera dezakegun informazio guztia eta egin ditzakegun hausnarketa guztiak. Gainera, jera hobeto ezagutzeko aukera paregabea izan dugu, beraz, zorionak talde horrelako elkarrizketa bat prestatu eta hain ondo burutzeagatik. Eta bestetik, eskerrik asko zuri jera elkarrizketa hau egitera animatzeagatik. Eta kirol munduan emakumeen errealitatea zein den hain ondo azaltzeagatik. Plazer bat, guazen aurrera! Ondo izkutatu adina, arropa fikzia, rimela ilainer eta Espainak, noski ara, emakumea zara, akazu nahi perfektua. Landu zure gorputza, ondo izkutatu adina. Orain, LH bosgarren mailakoen txanda izango da. Hauek, martxoak 8ko eguna mundu mailan zergatik ospatzen dugun kontatuko digute. Ziur, zuetako batzuk jada badakizuela, baina beste batzuk ez, beraz, belarriak ondo zabaldu eta guazen historia entzutera. Aurrera talde, zuen txanda! Akatzu nahi perfektua, akatzu nahi perfektua, akatzu nahi perfektua. Erreala zu zeu izan, ausartu eutzi libre izan. Emakume egizuzu nahi duzuna. Kaixo entzunleok, martxoaren 8 emakume nazioarteko eguna ospatu zen, eta noski guk eskolan ere ospatu genuen. Baina zuek badakizue zergatik ospatzen dugun egun hau? Batzuek pentsa dezakete ospakizun bat dela, baina egia esan borrokaren eta aldarrikapenaren eguna da. Duela urte asko emakumeek oso eskubide gutxi zituzten, eta naiz eta gauza batzuetan hobetu oraindik lan asko egiteko dago. Garai batean ez zuten boto eskubiderik, hau da, ezin zuten politikan parte hartu. Askotan ezin ziren eskolara joan, eta hezkuntzarik gabe geratzen ziren. Lanean, emakume askok gizonek baino gutxiago kobratzen zuten eta dute lan bere egiteagatik. Etxeko lanen eta zaintzaren ardura nagusiki emakumeen gain jartzen da. Gauza asko lortu dugun arren, oraindik desberdintasun asko daude ezeztatzeko. Horregatik, pentsamendu feministak emakumeen eskubideen alde borrokatu nahi du gizarteko maila guztietan. Martxoaren 8 historia horren parte da.
Martxoaren 8an emakumeak kaleratzen dira manifestazioetan, aldarrikapenak egiteko. Hau honela izan da, emakumearen nazioarteko egunaren historia labur-labur kontatzera heldu gara. Feminismoa sortu zen industria iraultzaren ondoren. Hala ere, historiak erakusten digu emakumeek gizonen posizio berean egoteko eskubidea zutela dioen pentsamendua askoz lehenago hasi zela gertatzen. 18. eta 19. mendeetan, Frantziako iraultzan adibidez emakume askok parte hartu zuten eta emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna aldarrikatu zuten. Saiakera bat besterik ezen izan, mende bat igaro arte ez baitzen pausorik eman. 1857ko martxoaren 8an New Yorkeko enpresa bateko emakumeek greba bat antolatu zuten. Soldata, boto eskubidea eta lan baldintzagatik. Baina gutxi iraun zuen, poliziak gelditu zuelako. 2 urte geroago, martxoaren 8an manifestazio bat egin zuten, haien eskubideen alde borrokatzeko. 1911ko martxoaren 25an Triangle Waste Coren hondamendia gertatu zen. Ehungintza fabrika emakume askoren lantegia zen, lan baldintza oso txarretan bizirauten zutenak. Su ikaragarria lantegiko 7., 8. eta 9. pisuetan egon zen. 500 pertsona baino gehiago hil ziren. Horietako gehienak etorkin gazteak eta emakumeak izan ziren. Suaren kea morea zela esaten da, lantegian egun horretan alkandora moreak egiten ari zirelako. Gertakizun honek lan egiten zutenean segurtasun gehiago jartzeko eta lanaren aitortzak aurreratzen lagundu zuen. 1977an, Nazio Batuen erakundeak martxoaren 8 emakumeen nazioarteko eguna izendatu zuen. Naiz eta 1975an, emakumeen nazioarteko eguna ospatzen hasi zen. Egun hori ospatzeko, beharre iraultza industrialaren ondoren sortu zen. Beste datu garrantzitsu batzuk aipatzeagatik, emakumeek botoa emateko eskubidea beranduago izan zela esan nahiko nuke. Adibidez, 1902 urtean Australiako emakumeak botoa emateko eskubidea lortu zuten. 1931 urtean Espainiako estatuan emakumei botoa emateko eskubidea aitortzen zaie. 2015 urtean Arabiako emakumeek hauteskundeetan parte hartu eta hautagai izan daitezke. Aipatu dugun bezala, mendeetan emakume eta gizonen ezberdintasunak izugarriak egon dira. Honengatik guk berdintasunaren alde borrokan jarraitu nahi dugu genero desberdintasunak desagerrazteko. espero dugu zuen gustukoa izana eta denak berdinak gara. Agur! Yo puedo ser tu hermana, tu hija Tamara, Pamela o Valentina. Yo puedo ser tu gran amiga, incluso tu compañera de vida. Yo puedo ser tu gran aliada, la que aconseja y la que apaña. Yo puedo ser cualquiera de todas, depende de cómo tú me apodas. Pero no voy a ser la que obedece, porque mi cuerpo me pertenece. Yo decido de mi tiempo como quiero y donde quiero. Independiente yo nací, independiente decidí. Yo no camino detrás de ti, yo camino de la par. Amalorontzi amante, eskaldarita esklabua, iragarki edo postre, izatera deitua, zinar gala, izia eta goiada, larrua jotzeko soilik, aio zara, zeu izan, ausartu eutzi. Ze historia hunkigarria eta polita benetan, eta zein ondo kontatu duzuen talde. Hemendik aurrera badakizue mundu mailan zergatik ospatzen dugun martxoak 8ko eguna, eta zer aldarrikatzen dugun egun berezi honetan. Hau pazuek talde, lan ona!
Feminismoa kolore morearekin lotzen da, baina badekizu zergaiti den kolore morea. 3 teoria desberdin daude eta gu kontatuko dizkizuegu. Lehenengo teoria. Kolore morea urdina eta rosa tradizio genero maskulino eta femeninoarekin lotzen diren koloreak nahasten ditugunan lortzen da. Bigarren teoria. Triangle Waste. Egungintza fabrika emakume askoren lantokia eta oso baldintza txarretan lan egiten zuten. Martxoaren 25ean sute bat izan zen instalazioetan eta 156 pertson hil ziren, gehienak emakumeak. Suak fabrika ere zuen eta kea more koloreko zen iren eunta zirela eta horregatik morea borika zen. Hirugarren teoria. Emakumen bozkatzeko eskubidea aldarrikatzeko kolore berdea, txuria eta morea erabili ziren. Agur! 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 Oioak arrantzarik ez, txerramak txorizorik batez. Ez eta ez, gaur dela prest. Alan etxean utzi dituzte, bengoz ondura daitezen. Txitan txikia, oiarrarekin, zen hasta garbitzen. Aterrokerra, ipuin kontari, antxumeak ari, zaldiak txuku, aldatu. Txalo bero bat bigarren mailako ikaslentzat. Ze interesgarria talde. Beti martxoak 8 egunean more kolorea erabiltzen dugu, baina gaur more kolore horren jatorria nondi datorren ezagutzeko aukera izan dugu. Beraz, lan oso ona, bigarren mailako ikasleek egin dutena. Goazen aurrera lau haizetara irratiarekin. Zer moduz da irratsaioan zule maiteok? Gustora altzaudete. Irratsaioaren erdialdera iritsi garaia da, baina lasai, hau ez da bukatu oraindik, asko daukagu esateko eta. Hurrengo atala oso berezia izango da. Gure HH5 urtekoek miresten dituzten emakumei mezu politak bidaliko baitizkie. Beraz, entzun eta gozatu. Hau patalde, zuen txanda! Hauek dira gure emakume garrantzitsuenak. Ne aukeratu dut Amatxorrut eta Arai. Amatxorrut aukeratu dut. Zeba bera maite dit eta ni maite dut berai. Eta Arai aukeratu du zeba nahi dau jonekin etortzen izenien eskolatik. Ni maite diot Amatxori eta ere Amatxorekin prestatzen dut janaria ere amarekin gustatzen zait egitea lo ere bai ekartzea eskolara eta eramatea etxera.
Nik maite aukeratu dut, zergatik maite dut eta parkera faten gara eta kotxkidete jolazten gara. Nik amatxo beste aukeratu. Asko maite dudalako. Eta kilimak egitera jolasten garelako. Amina Jose aukeratu dut. Zengatik asko maite diot. Eta berarekin egotea gustatzen zaitu. Ni maite diot amatxorietan narreri, zergatik mairezlek egiten dit esku lanak eta maite diot asko. Eta nare egiten diotenean farsa, berak egiten du farsa eta maite diot. Ze polita izan den atal hau entzuleok. Gure egunerokoan ez gaude ohituta maite ditugun pertsonei gauza politak esatea, baina hemen ikusi dugu zea beharrezkoa den askotan mezu politak esatea eta baita jasotzea ere. Beraz, eskerrik asko ekipo, lan zoragarria egin duzue. Orain datozen gonbidatuak historiako emakume zientzialari ezberdin, baina oso garrantzitsuen inguruko biografiak kontatuko dizkigute. Ea asmatzen dituzuen zein emakumetaz ari diren hizketan. Hau patalde, zuen txanda! Euskal Herrian jaiota, Euskaldun bihurtzen gara. Erazten desot, kantatzen desot, bihurtzean eramaten zaitut. Zu euskara, nik euskaraz, biok batera, uian gara. Batzuetan bai, batzuetan, erakutsi dit bizitzak. Zu euskara, nik euskaraz, biok batera, uian gara. Kaixo entzuleak, martxoaren 8 ospatzeko munduan eragina izan duten emakume batzuk ezagutu ditugu. Ondoren, emakume horien inguruan informazio pixkat emango dizuegu. Nori buruz hitz egitera zatoz gaur? Marie Curietaz. Marie Curie Polonian jaio zen, 1867an, eta zientzialari oso ospetsu bat izan zen. Bai? Zer asmatu zuen ba? Erradioaktibitatean aurkikuntza ikaragarriak egin zituen. Eta premiorik irabazi zuen? Noski irabazi zituela, lehen emakumea izan zen Nobel sari bat irabazten. Eta ez hori bakarrik. Bigarren Nobel sari bat irabazi zuen, ere kategoria desberdin batean. Kimikan bat du, eta bestea fisikan. Eta non ikasi zuen? Oso unibertsitate on batera joango zen, ez? Polonian, bere herrialdean, emakumeek ezin zuten unibertsitatera joan.
Horren ondorioz, Mari Parisera joan nahi zuen ikastera. Lan asko egin ondoren, bertara joateko dirua irabazi zuen, eta lortu zuen unibertsitatean sartzea. Ara, zeinen ausarta. Kantatzen dezut, bihotzean eramaten zaitut. Zu euskara, nik euskaraz, biok batera, biak gara. Batzuetan bai, batzuetan, erakutsi dit bizitzak. Zu euskara, nik euskaraz, biok batera, biak gara. Jo, zeinen interesgarria Mariaren historia, baina ziur nago zuk ere norbait interesgarria aurkeztuko diguzula. Nortaz hitz egingo diguzuzuk? Nik Malalataz hitz egingo dut. Malala ez dut ezagutzen. Malala Pakistanen jaio zen, 1997 urtean. Oso gaztea da oraindik. Bai, oso gaztea da, baino bizitza oso gogorra izan du. Zergaitik ba? Bere herrialdean agintzen duten pertsonek ez dituzten neskak eskolara joaten uzten. Eta Malala horrekin ados ez zegoenez internet bidez bere desadostasuna adierazi zuen, izen faltsu bat erabiliz. Eta zerbait gertatu zitzaion? Zorritxarrez bai, tiro bat eman zioten. Ene, baino, bizirik dago oraindik? Bai, Inglaterran ebakuntza egin zioten, sendatu egin zen, eta orain bere herrialdeko neskek hezkuntza eskubidearen alde borrokatzen du. Malala ere oso ausarta da. Eskerrik asko, agur. Batzuetan bai, batzuetan erakutsi bizitzak. Zu euskara, nik euskaraz, biok batera, biak gara. Batzuetan bai, batzuetan erakutsi bizitzak. Zu euskara, nik euskaraz. Txalo bero bat talde, oso interesgarria kontatu diguzuen informazio guztia. Zorionak egindako lanagatik. Aurrera goaz lau haizetara irratsaioarekin. Tous ces bruits de couloir qui disent noir ou blanc alors, c'est le nom ou la peau qui déciderait du rang. Je ne peux plus respirer sous le poids de ces bêtises. Même sang, même lune, quoi qu'ils disent, quoi qu'ils disent. Tous ces genoux si lourds que certains mettent à terre. La seule crime à ce jour, être né de leur mère. Orain, HH-ko 4 urtekoen txanda izango da. Hauek, berdintasunaren aldeko mezuak aipatzeko prest daude jada. Ziur gaude, asko daukazuela esateko, eta guk ikasteko, beraz, ez dugu gehiago itxarongo. Aurrera ekipo zuen txanda. Gora emakumeak, indartxuta ausartak, kirolari nekazari, guztiak apartak, oztopo guztien gainetik, jirabiraka, gizon edo emakume guztiak berdinak, gora emakumeak! Ça veut dire tout ça. De couleur vive, da da da, da da da, da da da, da da. Il y a parfois des jours où le ciel est si beau que j'en viens, je l'avoue, à envier les oiseaux de n'être que témoins de nos actes inhumains et de pouvoir voler, voler vers d'autres lendemains. Je pense à vous souvent, vous les décevants, qui divisent le tout
Je pense à vous souvent qui piétinez le nom. Je suis déçue, vraiment. Alors je prie le vent qu'il vous ramène à nous. Alors je prie le vent pour que ça change tout. Moi je veux vivre, rire libre. Ah da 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 da. Je suis une femme de couleur vive et ça veut dire tout ça. Moi je veux vivre, rire libre. Ah da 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 da. Je suis une femme de couleur vive et ça veut dire tout ça. De couleur vive, da da da. Da da da. Da da da. Da da da. De couleur vive, da da da. Da da da. Da da da. Da da da. Moi je les laisse autant ces histoires de peau. Je me garde, c'est vrai, de monter au créneau. Alors je chante un peu. Ze mezu polita aipatu diguzuen talde. Gaur eguneko gizartean arlo guztietan berdintasuna lortu ahal izateko, pertsona guztiok barneratu beharko genituzken eta oso berrezkoak diren mezuak transmititu dizkiguzue. Zorionak, lan bikaina! Tumble out of bed and I stumble to the kitchen. Pour myself a cup of ambition and yawn and stretch and try to come to life. Jump in the shower and the blood starts pumping. Out on the streets the traffic starts jumping with folks like me on the job from 9 to 5. Working 9 to 5. What a way to make a living. Barely getting by. It's all taking and no giving. They just use your mind and they never give you credit. It's enough to drive you crazy and you let it. 9 to Irratsaioaren amaierara iristen ari garaia da, baina jarraian LH bateko ikasleek urdaburutarren inguruko ipuin bat prestatu digute. Prestatu entzuteko? Adi ba, aurrera talde nahi duzuenean! Urdaburu jauna, Jon eta Josu semeekin bizi zen, etxe polit batean. Etxean emaztea zeukan. Tira lastana esan zuen. Esan zen goizero. Joaten zilera, limpiatu pratera, egin egiten. Afonetan. Pasatu. Eta lalera bantezen. Tira ma bazkaltzera oiukatzen zuten semek eta jaunak egunero. Bazkaria amaitu orduko urdaburu andereak platera garbitu arropa zikina bildu. Lehortutako alisatu eta berriro sukaldera. Behin etxera etorri zirenean ez zegoen inork. Non dago ama galdetu zuten urdaburun jaunak. Ez zuten aurkitu. Zorro bat ikusi zuten mahai gainean. Urdaburu jaunak ireki egin zuen paper bat zeukan barruan, eta paperean urdeburuak jartze zuen. Eta orain zer egin behar dugu esan zuen urdaburu jaunak. Otordua erestatu behar izan zuten. Orduak eman zituzten egiteko eta zerri janaria zidurien. Biara
han Gaza errestatu behar izan zuten, orduak eman zituzten eta txerri janaria ziduzien. Urrengo egunean, esen Urdaburu Andrea etxean azaldu. Platerak inoiz garbitu gabeak ziren, arropa inoiz garbitu gabeak ziren. Noiz itzuliko da ama galdetu zuten mutikoek, beste txerri jan bat ondoren. Gau batean ezen ezertua gelditzen afaltzeko eta orduan azaldu zen Urdaburu Andrea. Mesedez. Ez zaitez joan. Esan zuten. Urdaburu Andrea etxean geratu zen. Jonsua ohea egiten dute. Denak sartzen nira sukaldan zen eta jolasa bihurtu dute. Ama erreposik daukate eta batzuetan autoa konpontzen du. They let you dream just to watch them shatter. You're just a step on the boss man's ladder, but you got dreams he'll never take away. You're in the same boat with a lot of your friends, waiting for the day your ship will come in and the tide's gonna turn and it's all gonna roll your way. Working 9 to 5, what a way to make a living, barely getting by. It's all taking and no giving. They just use your mind and you never get the credit. It's enough to drive you crazy if you let it. 9 to 5, yeah, they got you where they want you. There's a better life, and you think about it, don't you? It's a rich man's game, no matter what they call it. And you spend your life putting money in his wallet. 9 to 5, what a way to make a living, barely getting by. It's all taking and no giving. They just use your mind and they never give you credit. It's Zei puin interesgarria ekipo eta zein ondo kontatua. Hemen, nik behintzat ez nuen ezagutzen, baina asko gustatu zaigu. Zorionak egindako lanagatik. Bueno, eta ikasturte honetako 3. irratsaiarekin amaitzeko, LH6ko ikasleen txanda da. Ea zer kontatzen diguten. Gaua eder dago haizea gogor lehioan, izarrek dantzatako kazarak alboan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. La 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 We can do it. Egin dezakegu. Azken egunotan eskolako sarreran fotokol berezi batean parte hartzeko aukera izan dugu. Bertan, We can do it kartela simulatu behar genuen. Baina, zein izan zen kartel honen hasierako helburua? Zertarako sortu zen? We can do it, Bigarren Mundu Gerra garaiko propaganda kartel amerikar bat da.
Howard Millerrek 1953an Westinghouse Electric konpainiarentzako sortua. Emakume langileen anima sustatzeko eta gogorrago lan egitera bultzatzeko. Garai hartan, gizonezko gehienak gerrara joan behar izan zutenez, emakumeak lantegietan lanean hasi ziren, hutsik geratzen ziren gizonez lanposatuak betetzeko. Kartelean agertzen den emakumea Naomi Parker, Michigango fabrikako langile bat zen. Honek 20 urte zituenean, Estatu Batuak Bigarren Mundu Gerran sartu zen. Leku askotan kartela Rosie de Riveter bezala ezagutzen da. Hegazkinen piezen errematxeak lan egiten zuen emakume baten argazkia inspiratu zelako. Naomirena hain zuzen ere. Propagandaren historian garrantzi handiko kartela da eta bere eragina gaur egun arte iritsi da. Urteetan ahaztuta egon zen kartel hau, baina 80ko hamarkadan itzuli zen eta feminismoaren ikur bezala finkatzen hasi zen. Egin dezakegu, martxoak 8ko manifestazioa guztietan errepikatzen den esaldia da. Talde desberdin asko kartelaren mezu argia aprobetxatu dute bere irudia modu ezberdinetan birsortzeko. Besteak beste, auto alduntzea, promozio kanpainak, publizitatea eta porodiak egiteko. Baina argi dago ukabila altxatuta duen emakume langile baten irudia, emakumeen eskubideen aldeko borrokaren eta mugimendu feministaren ikurra izan behar duela. Jarrai dezagun ba, egunero egin dezakegu leloa leku guztietan aldarrikatzen. Lamuzaren ondoan, bidean doinua daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lamuzaren ondoan. Lara, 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 Sugarra piztu da ahots indartsuen loan, aurreko plazan renkoplak dauzkagu ahoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lamuzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lamuzaren ondoan. Lara, lara. Txalo bero bat zuentzat, ze interesgarria kontatu diguzuen historia eta eman diguzuen informazio guztia. Beharrezkoa da eta. Aupa zuek! Ilargi berriak. Eta orain bai entzule maiteok, plazerra izan da ikasturteko 4 haizetara hirugarren irratsaio zuekin partekatzea. Maila guztietako ikasleak eta euren lanak entzuteko eta hauetaz gozatzeko aukera izan dugu. Baina amaitu aurretik, bi gauzatxo komentatu nahiko genituzke. Batetik, apirilaren 5ean, larunbata, Etxarriaren atzen elkartruke azoka izango da. Elkartruke azoka honetan, sailgai jartzeko gauzak lortzeko, elkartasunezko bilketa bat egingo da. Bilketa hau, San Donatoko ikastetxean egingo da, martxoaren 10etik martxoaren 24 bitarte. Goizeko 9:00 arratsaldeko 3:30 arte izango duzu denbora gauzak ekartzeko. Eta zer eraman dezakezu bilketa honetara? Bilketa honetara erabiltzen ez dituzun eta egoera honean dauden gauzak ekarri ditzakezu. Adibidez, erropak, oinetakoak, liburuak, jokoak, ontziak, maindiriak, baina gogoratu, egoera honean egon behar dutela. Eta ondoren, zer egingo dugu biltzen dugunarekin? Apirilaren 5ean, Etxarrian aranatzen egingo den elkartasun azokan, bigarren bizitza bat emango diogu zuek ekarritako gauza guztiei. Beraz animatu bilketan parte hartzera, gerturatu elkartruke azokara eta zabaldu mezua. Hau alde batetik, eta bestetik, irratsaioarekin amaitzeko, aurrematrikulazioak martxoaren 17tik 21 bitartean izango dira. Eta honen harira, Joana Zigandak sortutako eta Sakanako herri eskole grabatutako bertsoa entzuten bukatuko dugu 3. irratsaio hau. Beraz, eskerrik asko irratsaioa entzun duzuen guztioi, espero dugu gustatu izana eta besterik gabe. Ondo segi eta beste bat arte entzuleok. Plazer bat, zaindu!
Ia,